Tira, orain hasten deguna, dida, gaztea da. Ui, kaixo Jongotzon! Kaixo. Baina zer gertatzen zaizu, Jongotzon? Mareago samarnago la furgonetan etorri nahi. Bueno, ez dira zu mesedez moketa zekildu ze, oraintxe bertan aldatu dut. Ui, badiru daukagula. Kaixo! Kaixo, Inaxi Marinek. Kaixo, Inaxo Mari, eta ze kantu jartzea nahi duzu gorkoan? Abesti desenderen bat jartzazio jainkoan izenian. Zain nahi da momitoke. Bueno, badiru Jongotzon ez dagoela oso ongi, baina ze kantu jartzea nahi duzu? Jartzazu de pogues. Eta jortakoak botez izimota beharrekoak Jongotzonek bezala. Aukerak eta oso ona, Inaxo Mari, depokesen kantu bat zuretzako jarriko dizugu, eta Jongotzonentzat? Boltza bat botatzeko! Impresionant! Eta gaude, otapatzen, kasa puta zen, aparkatzen, eta udaletxean malaletzen, hasi gea orduan protestatzen, alkatia jota, esan diogu, kentzatota, eta tipuak erantzun digu, ze Kristobak kendu ingoiu, oain gaude pozetxoratzen, zerbezak atxitan eaten, ta plazan egingo herria baia ondoren. Hora inorezak egatzen, naiz eta aparkau gaza puta zen, ez dut sentimorik ordaintzen, meza nagusin egin askantu, alkatia egin deusartu, santa ota, kendu ezintzana, por kulota, oain gaude pozetxoratzen, zerbezak atxitan mozkortzen, ta plazan egingo dugu herria baina ondoren. Aldearra, oin, guazen dena, txosna!